Bai, tratanti bai, hemen abarkaz, zera tratantik. Batero bizentez, berbiotik etortzen ziren, garriketik bai. Eta tratantien biharra zein izaten zen? Erositxe saldu. Hori tratantien zera. Bezia porrua salbako zuen, zerien, barretxek hartzen zuen, garbizu, osea, aldi epadeu. Eta tratanti beize bakarrik saltzen zauen edo animalik gehiago eitzen zauen? Ba, animalik gehiago. Gaztuen ikan edo, eta takitxaren sakristoan. Da, kontamos. Anton duertu esaltzen, bateri, tratante useman izan. Aprobetetxo bazen, beran piren pertsuk. Behan bere tratante fuerti, abarka izan zen. Inarrean zartan abideorak. Horre, sakristoan izan. Da baten horrek Antonek esaltzen, batxo, hausia astua portxu ebrokotxu egon, eta handrik ibintzeko asto mantzatxu egon. Topagozun, egon, topagozun astu mantziot. Eta bidea, topagozun. Dike hori unea, erogota orzuuna, kartzo astu da bai, astu politxeta, Azten doa handrik eta egun dugu, nahu bine, zorra, nahu gata, kargazo asturi. Asturia, guazeria, zera. Pidino berakutzi badik. Estraminia esan dugu, nahu eta bitxezena, azkeukit. Estraminia baino, astua. Ez hori Anton, badizut honek astuek, ez zerako bidie ezin. Txarri zuten neure astu sartu nostela. Batxo, astue, ez da dugu gineuna. Bai, hona zaiezuen, hona zaiezuen tratandi zeteko. Ez zeko ganadu ez da zuzentzen dago.